Arratsaldeon Azkoitiko goikolosa pilotalekutik, Azkoitian 3 pilotaleku badira behintzat herrigunean, eta hauxe politenetako bat, gurea eta kontzejupea hemendik ez dira urruti, baina gaurkoan emakumezkoen pilota jaialdia hemen izango da goikolosa pilotalekuan, ados pilotaren plaza txapelketaren 3. edizioaren finale jokatuko dute gaurkoan, batetik Goiuri Zabaletak eta Maite Mujikak, eta bestetik Jera Iturriagak eta Olatz Ruiz de Larramendik. Partida hoi bezala ez, esan beharrik ere ez dago, 22 izango da, eta bikote garaie izango da, plazaz plaza txapelketaren irabazlea. Jokorako pilotak hautatzen ari dira, 4 pilotariak laster egingo dute jendaurreko aurkezpena. Naroa Agirre, arratsaldeon. Arratsaldeon nahi. Finala haste erda, hemen minutu gutxira hasiko da finala, 6 partida izan dira ligaskari dagokionean, beste finala bi eta gaurkoan finala. Zer nolako txapelketa izan da, txapelketa ona, gaurkoan ginga ederra jarri behar zaio? Bai, egia esan, txapelketa luzia eta ona izan da. Jendean erantzunare oso ona izan da, eta nik uste maila polita egon dela txapelketa guztian zehar. Eta bueno, finala bibikote eharra aiatu dira. Txapelketarekin hasiko gara, txapelketaren ezaugarriak aipatzen hasiko gara. 16 pilotari jokatu dute txapelketa, talde bitan banatuta, eta ligaskan aurrelari bakoitzak bere taldekide guztiekin, atzelari guztiekin jokatu du. Eta puntuka banatu da sailkapena, eta gehien puntuetan aurrena zijoazen aurrelariak eta atzelariak sailkatu dira finalerdietarako, eta bikoteak finalerdiak eta finala jokatzeko bikote berdinak izango ditugu hemen. Hauz izango da finala, jada hasi da Oiana Orbegozo, ados pilotaren ordezkaria megafoniatik aurkezpenak egiten. Gorriz hariko dira, esan bezala, Goiuri Zabaleta eta Maite Mujika, eta urdinez haien aurka Jera Iturriaga eta Olatz Ruiz de Larramendi. Epaile lanetan hortxe duzue, 4 pilotarien erdian Gipuzkoako Pilota Federazioko Jon Uria izango da lan horietan hariko dena. Bostekoa Uriak 4 finalistei, gero Leon Castilloa txapa gora jaurtiko dute, hortxe da txapa gora, dantzari, eta sakea Goiuri Zabaletaren esku. Sakea Goiuri baterako du, bitxikeria bat ere badu gaurko finalak, tokiaz eta plazaz gain, txapelak Leitzara eta Eulatera joango direla, nahita nahi ez, alde batetik Goiuri Leitzarra dugu, Maite Eulatearra, Jera Leitzarra eta Olatz Eulatearra, beraz txapelek badakigu norako bidea hartu behar duten bukatu eta gutxira. Adinak aipatuko ditugu, partida hasi aurretik Goiuri Zabaleta da laukotean gazteena, 14 urte ditu, veteranoena Maite Mujika 50 urte, 52 urte daramatza pilotan, eta aurkariak 36 urteko Jera Iturriaga eta 20 urteko Olatz Ruiz de Larramendi, eta beste bitxikeria bat ere bai. Oraintxe Maiteren eta Olatzen arteko zinezko besarka da, baita Maiteren eta Jeraren arteko ere, eta bostekoa Goiurik eta Jerak, eta baita Olatzek eta Goiurik elkarri ere izebeo bat ditugula. Bi Ruiz de Larramenditar, alde batetik Maite, bestetik Olatz, beraz Ruiz de Larramenditar batek seguru irabazik gaudela gaurko txapelketa, eta finala ikusi egin behar zein den. Lehendabiziko tantoa Gorri Eurden jauzi da barka, horre Goiuri Zabaleta Olatzen errestoa eramaten saiatu da, baina azkenean hor koskaren bat jo du, pilotak frontisean, eta suertez egindako lehendabiziko tantoni esker bat eta huts urdinak aurretik. Bai, egia esan Goiurik oso sake hona atatu, eta hemen bote raruen dio Olatzi, baina eramatia lortu du, eta gero, beak restadu unian, Goiuriri pelota eskerpareta sartu zaio, eta ezin izan du altxau. Lakarra da kantxa, eta koska ugari ditu, nola eskerparetan ala zolan, beraz horri erne ibili beharko dute 4 kirolariek, izan ere hemen ez ustekoak lurrari dagokionean eta frontisari berari dagokionean hartzea, ez da leguzkanpo hartu behar dugun gauza bat, herrietako plazek eta pilota plazek hori izaten baitute. Txoko ingurura
Olatzek, eraman Goiurik, moztu jerak, lauterditik, jaso. Maite Mujikak, atzera jerak, airez, defentsarako. Maite gero moztu jerak, eraman Maite Golatz, kantxaren erdialdetik atzera. Boleaz, bigarrenez, defentsarako. Maitek, oraingoan Olatz sartuko da jokoan, normabikoa. Abiatu da Goiuri eta jasotzeko aukera izan du. Ezkerparetarantz bildu, baina dotore moldatu da. Olatz pilota jasotzeko, gero atzera Zabaletak, bost eterditik. Balekoa, goiko irosar arte. Aprobetxatuta. Olatz Ruiz de Larramendik. Iturriagak atzera. Lauterditik. Maite Mujikak eraman. Txokoan dejadaierak, txokoan luze. Jokatu du Goiurik eta gero pilota atzeratu. Olatzek, moztu Maitek. Nik uste gurat egin duela, naite egin duela. Iturriaga presten, oraingoan berriz ere moztu. Eta txoste egin dio pilota Golatzi eta hartara ez du jasotzeko aukerarik izan. Bana tanto luzea eta Goiurik bikain bukatu duena, moztuta. Hori da, tanto beharra izan da, hor ikusi dugu. Maitek ja airez bi jo ditu, bi bolea, bere armetako bat hori da. Eskubiz jotzeunean defentsatik atakea segituan pasatzea, eta bueno, Olatzek hor biparetakin ikusi du atzetikan gaur pelota moitzen saiatuko jala, eta bueno, ea zea pasatzen. Eta gero, aipatu ditugun koxkak eta frontoiaren irregulartasunak, pilota palaza batean gaude, Azkoitiko udaletxearen ondoan eta pilota palazek ohi duten legez, hemen koxka eta irregulartasun ugari dago, frontoiaren beraren ezaugarrietan oraingoan pilota gehiegi errotu du. Maite Mujikak, 2-1, urdinak aurretik, hau galdutakotzat apuntatuko diogu Maiteri. Henda biziko galdua, Maiterentzat, 2-1, urdinak aurretik. Pasa dio pilota. Iturriagari Mujikak eta badator, sake ateratzera. Botea eragin eta atera du sakea, motz-motzean. Goiuri ez ustean harrapaz ezan, baina ez du lortu. Oraingoan Goiuri sartuko da jokora eta atzera. Baita Olatzek ere. Mujika ere atzera eta hau ez dugu aipatu, baina nik uste aipatzea behar bada garrantzitsua izango dela. Zoruak balaztatu egiten du eta lehen beroketariketak egiten zebiltzala. Olatz lurrera erori da eta behar bada horri ere ibili beharko diote kirolariek. Bada ez ustean harrapa ez ditzan lau kirolariak, gaina dira. Hauek guztiak azkenean pilota plaza baten ezaugarriak dira. Hori da, egia esan txapelketa hontan, jokatu dugu partida guztiak olako frontoitan jokatu ditu, eta alde hortatik nik esango nuke ja gaur jokatzen dian lau pilotaiak ondo dituta daudela, egia da bai, leheno berotzen ari ziala Olatz eroin dela, baina nik uste goain frontoian ja komoda idala jokatzen, eta inork arazik ez duela izango alde hortatik. Bosgarren tantoa dago jokoan, moztu. Iturriagak eraman Mujikak hor txoste egin dio eta azkenean eskua jotzeko esku zaldatu behar izan du. Azken unean berriz ere ezkerparetarantz bildu. Goiurik horreztu sartzeko abagunerik izan, atzera Mujikak, txoko ingurura. Zabaletak baita gero Iturriagak ere, oraingoan Zabaletak atzera. Eta Zabalaldera. Ruiz de Larramendik ezkerrera bildu esan aroa. Haure pelota tanto luzia eta pelotatua izaten nahi da. Horrik uste deu lau pelotaiak ezkerreko horma hori bilatzen saiatzen nahi diala eta pelota jaisten. Bai, eta aurre erdi inguruan marra bat, arraia bat ikusten dut eta behar bada arraia hori bilatzen ere saiatuko dira. Aurreko jokoan dira lau pilotariak azkenean Goiurik kantxaren erdialde ingurura egindako dejada batek erabakitu tantoa, hirugarrena Gorrientzat 3 eta 2, tanto mugitua izan da eta piloteatua. Bai, eta tanto bukaera politia ez da? Bai. Hor hierak altxatu dut eta beha jokaldia egin, eta Goiurik berdin egin du beak defentsa sartu eta beha jokaldia egin eta tanto dukatu. Aurreko aldean ibila jostari lau pilotariak, aurrena Olatzek bota du Zabalera eta gero jarraipen hemen diote aurreko joko alai horri Goiurik eta hierak, eta azkenean tantoa Gorri erori da, Gorrien alde joan da. 3 eta 2 beraz, Goiuri eta Maite aurretik. Beste tanto bat jokoan.
Bost eta erditik, Maite, ongi moldatu da, ezker paretarantz bildu, Olatzek arazorik ez du izan, eta gero pilota jaisten saiatu da. Goiuri Zabaleta, baina txapazpira joan zaio Iruna. Egia da bai hor dejada eta jundala, eta bueno, esan ganeko nuke bi aurrelaien ezaugarritako bat dejada diala, hierak efektuakin oso ondo botatzen ditu eta Goiurek bi eskuakin dejadak erraz botatzen ditu, eta esango nuke final hontan olako dejada eta horreko joko hori asko ikusiko dugula. Eta beste armetako bat, sakea dute biek alabiek, hemen sakez min handia egin daiteke, baldin eta kosak harrapatu eta aurkariari pilota gaiztotzen bazaio, eta nik uste sakeari ere etekin atera nahi izango diotela. Goiurik eta Jerak herrikideak dira, pilota eskola berean hasiak eta haziak, eta batak bestearen ezaugarriak eta giltzak ez dino beto ezagutzen ditu, eta horregatik elkar ezagutzagatik ez da izango. Gaurkoan horren aitzakiarik ez dute izango, eta gauza bera esan daiteke Olatzen eta Maiteren gainean ere. Bai, hori da. Hemen egia esan hautaz gaine geuke txapelketa jokatu duen denok guzti-guztio ezagutzeula elkar oso ondo. Eta bueno, horrek alde eta kontra jokatzeko, ezta? Bai tantuan jokoa badakigulako, baina gero igual gehiago arriskau eta akatsa. Hala da bai, gauza guztiak dituzte euren alde onak eta txarrak, eta bueno, hori ere bada alde on edo alde txar bat erabiltzen edo ongi profitatzen ez baldin badakite. Baina dira, nik uste horren aldetik ez dutela inolako arazorik izango. Azter ematen digun finalak, 4 eta 3, Maite galdutako bigarren pilota, eta ara sakearekin ikusi dugu. Ezker pareta jota erdi alderantzatera dela pilota, eta koskek hori dute, eta sakearen aldetik ere, saketik ere min handia egin dezakete gaur Goiurik eta Jerak. Atzelarien gandago joko esan. Aurre, leno sake motx-motxa atea du, oingoan berri sake gurutzatua, hor ezkerko pareta jota ateatzean ian asko kostatzea altxatzen, da bueno, ondo ari da, Jera oso ondo ari da partida irakurtzen. Eta bueno, beste tanto piloteatu bat, motxua, defentsa zendua ari erakusten bi bikotiak. Alari da izaten, eta orain arte Maiteren bolearik ez dugu ikusi erasorako, denak defentsa lanerako izan dira, baina erasoan ere badu, arma hori bolea badu erasorako ere, eta nik uste gaurkoan ikusiko dizkiogula, batzuk ikusiko dizkiogula Maiteri. Dejada txokoan Goiurik, altxa Jerak, bolea Goiurik azker paretarantz, oraingoan txokoan Jerak, eta pilota erdi alderantz. Lideratu Maitek, ongi moldatu da gero Olatz, Maite Zabalaldera, Iturriak moztu arroxa mar, baina koskaren bila, Txostegin eta jaso Goiurik, Zabaldu Jerak barruan da, bildu Goiurik, hortxe du aukera, Maitek dejada bota eta tanto. Aurre aldean ere ederki moldatzen da, eta hortxe lehen da biziko tantoa. Maitek egin duena, beretzat lehen da bizikoa, eta laugarrena, Gorrientzat launa, markagailuan. Hori da, Maite hortxe zegoen zai, bazekin esengo zuen, eta bueno, dejada hortan zulua gero bilatu du, Olatzatzian zegoen, eta eharki bukatu du. Aurkari biak pilotaren gandik urruti ziren, eta eramaten ahalegintzeko ere zaila zen bientzat, beraz hor zuloa zegoela ikusirik, bota eta asmatu egin du. Sakez horrengoan Goiurik erantzuna loratu egia izan baita Olatzen aldetik, 5. beraz Gorrientzat, sakez egindako lehendabizikoa Zabaletarentzat, eta Goiurik baditu jada egindako 3, moztuta dejadaz eta sakez bana, eta galdutako pilota bat. Maite korroa Goiuriri, auspoa eman diezaion, benga Goiuri esan eta bator. Sakateratzera ezkerparetarantz bildu nahi. Eta ez da sartu, gaina gaizto jarri, alaxe jarri dio. Gaina inolako arazorik ez du izan. Olatzek eramateko, tantoak jokoan jarraitzen du. Atzera Jerak, ongi moldatu da. Maite, Olatz berriz ere, oraingoan Zabalera. Naita, jokoan haste aldera, bildu. Zabaletak eta gero batzera. Iturriagak, boleaz. Zabaletak, oraingoan berriz ere, txokora. Eta bi pareteko horrelkar jotzen duten gune horretan jo du.
baina ez ustean ez du inor harrapatu. Pilotaka da horrek. Iturriagak, deja da, bertan zen Goiuri abiatu da eta altxa. Zabalera Olatzek, esku altxa du Uriak eta nik uste epaileak baino lehenago altxa duela eskua Goiurik, garbi ikusiko zuelakoan, baina kanpoan izan da. Pilotaka da hori, tantoa beraz Gorri, 6 eta 4. Goiuri eta Maite aurretik. Hori da, baina baitu, Maite oingoan ja Zabalea junta zan. Aurretik irakurriku aurretiko jotzen izan bitartean ja abitxua. Eta bueno, horrik uste baitare partida ze erraz irakurtzen Maitek. Eta baita zenbat ezagutzeian elkarren artean. Eskarmentuak ematen dituen kontuak dira hauek guztiak. 42 urte daramatza pilotan jokatzen eskuz zein palaz eta beraz alde horretatik ezagutzari dagokionez ez da inolako arazorik izango Maiterengan ederki moztu du Jerak, baina ongi ekarri Goiurik txoste egin da eraman Maitek eta gero atzera Olatzek, bolea defentsa lanetarako Mugikak, oraingoan dejada txokora Iturriagak eta ez din jaso Goiuri Zabaletak 5 eta 6. Eta bueno, defentsa ona ikusi deu, bikote gorrian aldetik eta gero, bueno, Jerak hor efektu eman dio dejada horri eta Goiurik ezin izan du altxatu. Jerak egindako lehen biziko tontoa dause. Beste guztiak daude. Tantoren bat eginda. Maite izan ezek. Goiuri Jera eta Olatz ditugu. Tantoren bat amaituta, baina oraingoz Maite ez da estreinatu. Egindakoetan galdutako bi badituen arren. Izango du horretarako aukera. Eulatear veteranoak ere beste tanto bat jokoan. Antxer dira Jerak, atzera Goiurik, Zabalera, oraingoan Olatzek. Ongi bildu Goiurik, berriz ere txokorantz Jerak, dejada txokoan Goiurik, eta baita Jerak ere, zabaldu Goiurik, hortxe da Olatz, moztu eta txosta bilatu nahi, zabaldu Goiurik, bere burua lurrera botata jaso Olatzek, oraingoan bipareta, barruan izan da, atzera Iturriagak eta tokiak aldatuta atzeraka etorrika. Torrika saiatu da pilota jasotzen Goiuri, baina ez din izan du, tanto polita atzean Olatzek amaitu duena. Hori da, eta jendia ere ikusten sumatzea. Tanto oso mutu ikusten egia, Gorriak aizian erasuan eta bueno, azkenean urdina bukatu dute. Eta bueno, hemen ikustea finala irekila daola, seina markagailuan. Eta orain, atxeden aldira. Atxeden aldi askatu dute, ia da partida gogorra eta mugitua doala oso. Eta bero egiten du eta behar bada luzatuz gero. Ausfoak eta energiak zeresana izan dezaketela. Aipatuko dugu, Ereñegun Olatz jokatuta datorrela lauterdian Ainhoa Ruiz Infantaren aurka urnietan. Eta bart gauean Goiuri Usurbilen jokatu badela, Aginaga auzoan. Eta ordu gutxiren buruan bigarren partida dute Olatzek eta Goiurik. Ez zuten onbait eragozpenik izan atxeden kontuetan eta deskantsuan ongi atxeden hartuta datoz. Biek esan digutenaren arabera. Eta ea partida luzatzen baldin bada nondik nora joan daitekeen eta ausfoa nola izaten duten. Bi bikoteak elkarrekin hitz egiten, komunikazioa giltza da eta ikusi dugu bikotekide batak besteari kontuak esan eta esan ari du zaizkiela. Atxeden aldiak iraunduen denbora tartean, ordu laurden finalak eta oraindik 12 tanto, baina ez dira jokatu hausi izango da 13. Tantoa, luze doa eta gogordoa partida. Bai, eta partida horra dikoan enian eta argila gutxitzen enian ez duakaten arazoikan pelota ikusteko. Eta ara, sakean azer nolako jukutria egin duen horre ezkerparetak txoste egin du eta oso efektu arraroa hartu du pilotak eta gero ezin bueltatu. Beste sakear bat Jerak eta haingoan tantoa izan da zuzenean. Hori da, tantoa izan da. Efektuari eskerrak, baina hemen ikusten dugu pilota plazak dituzten ezkutuko sekretutxo hauek baliatzen ere izan dezaketela. Aukeraren bat beste tanto bat jokoan, 14. Hortara 14.
Goiuri sartuko da jokoan, atzerantz etorri da, bosteraino etorri da. Ongi, jo du pilota eta berriz ere aurre aldera jo du Jarraian. Iturriagak atzera. Erdialde inguruko arraia bilatzera esango nuke, baina ongi moldatu da Maite inolako efektu arraurik ez du egin pilotak eta tantoak jokoan jarraitzen du erabateko normaltasunez. Atzera, oraingoan Olatzek, eraman Maitek, kantxa erdira ezkerrez Iturriagak eta gero atzera Goiuri Zabaletak, lauterditik Olatz, gora! Joan da pilota horre sarea badago eta pilotak kanporantz joan ez daitezen egokia izango da sare hori. Zazpina, marka beste gaioan. berdinteketa bat. Oaingoan ikusi dugu bikote urdina atzea eman zebilela, Maite kastiga uneian eta Goiuri jokoan sartzen ez uzten. Eta bueno, sartu da nian, jak pelotazo bat eta tanto bukatu. Eta Goiuri gibelerantz ere etorri beharrean izan da, post eta laurden ingururantz, beraz tokia inondik inora ez da finkoa eta batak zein besteak atzerantz etorri behar izango dutela ematen du behin baino gehiagotan. Aurreko tanto batean ere saiatu da atzerantz etorri eta pilota bat jasotzen, ez du lortu. Eta aurreko tantoan defentsa lanetan ere bosteraino etorri behar izan du pilota jasotzeko eta Maiteri lana kentzearren. Beste tanto bat jokoan, airez berriz ere Maite, oraingoz behintzat aire guztiak, aire sartu den kolpe guztiak defentsarako baliatu ditu, baina erasorako arma ere hortz izango du, berriz ere boleaz, hau ere defentsarako, dejada txokoan Jerak, ezin gero Goiuri Zabaletak eta nik uste egin duen keinuaren ondorioz bere buruarekin haserre izango dela Leitzarra, 8garrena urdinentzat, 8 eta 7. Bai, nik uste hor pelota altxatzakoan bietz puntakin jodiola pelota edo lurrai. Eta oin, espatrapo tira baten eskian da. Bai, nik uste bietz puntakin jodula. Bai, Eta min hartu dola. bere buruarekin haserre izango zen horregatik, kolpak eta ez da bat ere ona izan eta bada ezpada tako pixka bat gehiago jartzen ari da. Atz mutur hori babes dezan. Hortxe ari da. Tako pixka bat gehiago jartzen, esparadrapo pixka bat gehiago jartzen eskuan, baina kolpe txarra momentuan izango du eta behar bada hemendik aurrera bihar edo berrituko zaio. Kolpak eta txarraren zantzua, baina jokatzen jarraitzeko ez du inolako trabarik izango. Beste tanto bat jokoan, kantxa erdirantz Goiuri, txoko alderantz Jera, Olatzi eskatu dio. Sartze din Jerak eta Olatzek jaitsi, ongi moldatu da pilota altxatzeko Maite, berriz ere luze moztu Jerak eta gero ezin eraman Goiurik 9garrena. Urdinentzat 9 eta 7. Bai, nik uste azkenengo pilotaka da honetan Maitentzat pelota egokiago azala, eskubiak intzolako, baina hor laguntza sartu da ezkerrakin eta bueno. Eta laguntzearren behin baino gehiagotan ere sartu beharko du. Lanak entzearren partidak badirudi gogorraren traza hartu behar duela eta auspoz eta gasolina zea nola iristen diren partidaren amaierara. Beste tanto bat jokoan, 9 eta 7 markagailuan. Hor frontisean jo duenean efektutxo egin du pilotaka da horrek, berriz ere nik uste dejada egiten, niako egiten saiatu dela Zabaleta, baina txabazpira joan zaio. 10 eta 7. Bai, ikusten dugu Maite nola animatzen, animuak ematen, ikuste igual bikote gorria deskantxua eskatu beharko lukela. Eta pixka berriz lasaitzen Goiuri eta bere jokua egiten aztean. Eta partidatik ez daitezela irten. Hemen zuloa zabaltzea eta distantzia mesedetarako izatea garrantzitsua izan baitaiteke. Hori da, txapelketa guztian zehar, frontoidan eta azkenian olako frontoitan tanto egitea asko kostatzea. Eta bueno, garrantzitsua izatea akatsik ez zitea. Eta bueno, nik uste
dana dakitela hori, eta bueno, hau finaleko kontua dira. Eta Goiurik deskantzua eskatu du. Bai. Eta atxeen ez dute da. Eta nik uste hau ez dela neke kontuaren gatik, estrategia kontuaren gatik baizik. Lautantoren aldea zabaldu dute, Jerak eta Olatzek, eta bolada mozteko intentzioarekin hartua izango dute. Atxeden aldia Leitzarrak eta Eulatearrak, eta baita gehiago joan ez dakizkien aurkariak. Elkarrekiko komunikazioa lehen aitatu dut, eta bat besteari hizketan jarraitu ari zaizkie. Hemen bikotekidea ondo ezagutzea ere garrantzitsua da, eta nondik erasotu eta nola jokatu esatea ere bai, eta hortxe dira hitz eta pitz. Etenaldia amaitu den arte bat zenbakiduna aterako dute kantxara Urdinek, bat esan baitu. Jon Uriak 4 pilota dituzte saskian, eta bat zenbakiduna lehendabiziko aterako dute Jerak eta Olatzek. Sake ateratzera dator Iturriaga, botea pilotari eragin eta atera du sakea berriz ere efektuarekin frontisean, eta gero atera egin agertzen egin da ezkerfaretan jo ondoren sake hori. Moztu, oraingoan Olatzek, pilota jaitsi, eraman Mujikak, atzera Ruiz de Larramendik, ongi Mujika, bi Ruiz de Larramendik ditugu gaur elkarren aurka, eta hor pilota jaisten saiatu da Olatz, dejada egin asmotan, baina txapazpira joan zaio. 8-11. Urdin eman aldute da, nik uste hori txapazpira joan dela, baina urdin eman dute. Beraz, dejadaz edo suertez egindako bigarrena izango zen, hotxa ez da frontisarena izan, txapapearena edo koltsoitxoarena baizik, baina Uriari barruan izan dela begitan duko zitzaion, eta hemen epailearen deliberamenduak balio duenez, tantoa urdin joan da, eta partidan sartuta dauden seinale, Maite eta Goiuri ez dira gelditu kexaka astera. Bai, niri ere txapabera jundala edo bintzat fallo zela iritu zei, baina hori izan dezuna azkenian epailea daka azkenengo hitza, eta kontzentratuta segitzeko honena, berorta segitu eta betu. Tantua gorri, eta bikote gorriak pelota aldatuko du. Pilota aldatzeko aukera dute orain tantoa eginda, eta berri bat atera dute. Berria bai, orain arte ibili gabea berria izango dute. Bikote gorriaren bigarrengo pilota dela esan du Maite oraintxe bertan. Bi zenbaki duna beraz, aurrez bat atera dute, oraingoan bigarrena, gorrien bigarrena, eta kantxan ibili gabea, jokoan behintzat ibili gabea, beroketa iketetan pilota huexekin beraiekin izan dute berotzeko eta pilotalekuaren ezaugarrietara oitzeko aukera, baina jokoan tanto honetan sartu da lenda bizikoz, bi zenbaki dun pilota hau. Olatz, ezkerra alderantz etorri zaio, baina jaso. Esko baztertu zaio, baina jasotzeko aukera izan du. Goiurik atzera, eraman Olatzek. Mujikak ere atzera, 3 terditik. Moztu, Zabaletak. Jaso, Jerak. Nola edo ala defenditu pilota hori Mujikak, oraingoan txokoan Arroxamar Jerak, atzera Goiurik. Sotaman ozederki Olatz. Eman dio. Bai. Maite jetxi. Bikote urdina defentsa lanetan orain. Olatzek ezkerrez jaso, efektu egin du hor frontisean pilotaka da horrek, atzera gero Goiurik. Berriz ere naita jaitsi Olatzek. Txokoan Goiurik eta gero atzera Jerak. Olatzek moztu. Txokoan dejadarekin erantzun dio Zabaletak, bipareta Goiurik eta
kanpoan izan da. 13-8 hor eskua jaso du Uriak, Jon Uria epaileak, eta ez diot ongi ulertu keinua, markagailua eguneratu dutenean ikusi dugu. Tantoa urdinena izan dela, 13-8 beraz, eta nik uste Goiuri bera ohartu dela. Bai, nik uste jo du momentu berdinean ohartu dela ez duela ondo jo, eta bueno, berez hor zulua bazeon eta ondo botatakoa izan da, baina bueno, ez da ona izan. Oso gutxigatik joango zitzaion kanpora. Sakean atera da ezker paretatik. Pilotaka da hori, atzera olatzek, barruan da pilota, ongi bildu. Goiurik moztu gero olatzek, txokoan Zabaletak eraman Iturriagak, eta gero Leitzar Gazteak atzera. Bostet erditik olatz, eta sarera, eta ara. Goiko saretik erdikora, lau pilota ekarri dituztela, lautik hiruk jarraituko dute saskian egoten plazetako kontuak, eta ara, pilotaleku hauek, pilota plazek eta herrietako plazek zer duten, eta tira, hor goian geratu da pilota, 14-8. Eta bikote gorriaren pelota zan, ez da? Baietz esango nuke. Lehen bestea esan du. Maitek, euren bestea, aurreko zenbakidun bat ateria izango zuten, baina bestea plazaratuko zuten aurretik, eta uraxe geratu da babeserako jarri duten goiko sare horretan. 9 eta 13 markagailuan, lehen 14 urdinak egin zutela esan dut, baina ez 9 izan da gorrientzat, eta tantoa jokoan, Zabal alderantz Goiurik, ezkerrera bildu, ezker alderantz bildu Iturriagak, Tejada Zabalean olatzek eta ez tindoiago egin, ederra izan da benetan, 14 orain bai, 14 urdinentzat ederra izan da Tejada. Benetan ederra izan da hor, zaila zan hola tanto bukatzia, tanto bukatzeko olaxe bota bertzan, perfecto, justu goiko txapatikan, beko txapati barkatu, justu buena izan da, eta bueno, piste harra. Oso jokaldi doia izan da, eta pilota zaleek txaloz eskertu dute, olatzek egin duen deja dau, azkenen goñako hau, 14-9, eta Maite Gortxa jarraitzen du Goiuri auspotuz eta animatuz. Benga Goiuri, bera etorrezta dinongi ari da jokatzen, baina oraingoz atzetik dira bi gorriak, eta ea buelta eman dieza jokaten markagailu hori hemendik gutxira jakingo dugu. Beste tanto bat jokoan gaizki jo du Maitek, eta soberan olatu izan da pilotaka da hori, kanpora joan zaio, eta kolpea jorduko, pilotaka da jorduko, ohartu da Maite, horrek kanporanzko bide hartu behartzuela egin duen kexa oiuagatik, 3. pilota galdu duena Maitek, 15-9. Pilotari botetxoak eraginez, sake ateratzera dator Jera Iturriaga, ezkerrerantz bildu, hor geratu eginda pilota eta ez dinekarri Maitek, Jerak sakez egindako bigarren tantoa, 16-9. Eta bueno, pixkanaka bikote urdina badiu jaztea aurrea. Zango nuke azkeneko txapa honetan bikote gorriak inkomodua ideala jokatzen. Hor failo batzuk indituzte eta nik uste bildurrakin edo hasi diala, edo bentsat bikote urdina asko ze komodua dabil kantxan. Eta bueno, beste esakear bat, Jerana oingoan Maitek ezkerrakin ondo bueltau du. Eta Goiurik baztertu eta hau kanpora joan da. Zabalegi. Kanpora joan behartzuela da genekien, baina inori zalantzarik Jera etzekion besoa jaso du Jon Uria epaileak. Olatze galdutako 6. pilota dause, 10 eta 16, eta ea orain zertan diren gauzak. Pilota aldatu dutela esango nuke Zabaletak eta Mujikak, eta ea pilota honekin, lehen ibilitako honekin zertan ditugun gauzak eta aldea txikiagotu dezaketen. Hor sakian
botia gaina etorri zaio Olatzi, baina ondo bueltau du. Eta bain, pelota bibikotiak pelota luzatu nahian eta aurrian Zuluak eragin nahian. Hortxe aukera Goiurik. Atzera Leitzarrak, 5 eta 4 denetik eraman Ruiz de Larramendik, Keinu Zabaletak eta Maitek atzera. Hor airez sartzeko imintzio egin du Zabaletak, baina gero Olatzi utzi dio, Maiteri utzi dio, Zabalera luze. Jerak bildu Maitek, atzera Iturriagak, Bolea Mujikak, Ruiz de Larramendik txokoan luze, ezin gero eraman Goiurik eta 17garrena urdinentzat, hor kexu ziren bi gorriak, bereziki Goiuri lekurik ez duelako izan eta eurena dela esango nuke. Hau 3 zenbaki duena izango da, urdinen lehen da bizikoa, urdinen bat zenbaki duena, horretara 3 zenbakia daraman pilota hartu dute, tantoa jokoan jartzeko. Sake harra eta ondo erantzun ona Maitena. Berriz ere moztu, Jerak Olatzek oraingoan atzera. Mujikak 5 erditik ekarri. Eta gero Olatzek atzera. Zabalaldetik ongi bildu. Mujikak, gero moztu Iturriagak. Gorputzerantz etorri zaio Zabaletari, baina moldatu da. Aldez edo moldez pilota berriz ere frontisean jartzeko. Txokoan deja da Goiurik, eraman bere burua lurrera bota Tailerak. Atzera Goiurik, airez ezin eraman. Olatzek eta tira, atzen olako tantoa ikusi dugu naute, pilota mai ingurura zetorren, baina azkenean geratu du. 11 eta 17, bikote urdina aurretik eta bikote gorria sakera. Ea pelota aldatu eta berriz tantoak iteko aukera duten. Eta hemen Jera min hartu du ematen du. Jerak min hartu du eta argi odola jariatzen hasi da, ez dakit zer den, kolperen bat hartuko zuen behar bada ezker paretaren kontra eta odola jariatzen hasi da Jera Iturriaga. Paperarekin bera saiatzen ari da odola xukatzen eta botikinetik hartuko dituzte. Suero pixka bat edo partxeren bat edo saiatuko dira. Saiatuko zaizki hor jartzen, hortxe da Eneritzarri eta sendagi lanetan odola jariatzen segitzen du Jeraren zauriak eta tira, hemen botekinetik lanabesak ateratzen hasi badira ere, ez dira erabili beharrik izan, ez dute erabili beharrik izango botekineko ezer, odola jariatzeari utzi baitio, Jerak. Hemen ekarri dugu Jeran lokarria, hor lurra botanean, bueno. Lurran kontra lokarria putxka du. Eta nik uste behar bada, kolpe horren ondorioz hasiko zela odoletan, baina ez dira. Gelditu ahal izan du odol jarioa paperarekin berarekin txukatuta eta ea ez duen aparteko ezer eta jokoak normaltasunez jarraitzeko modua duen. Erantzun bikaina Olatzena. Horra aukera Goiurik. Atzera Zabaletak, Zabalalderantz etorri da pilota, geratu egin zaio Olatzi baina jaso. Beste aukera bat Goiurik. Berriz ere atzera, ezkerparetarekin. Berriz ere geratu da pilota. Eta batzuetan txoste egin da abiadura bizian ateratzen dira, beste batzuetan asko geratzen. Eta tira, horiek guztiak eman gizunean usu aipatu dugun moduan pilota plazan ezaugarrien ondorioz dira. Oraingoan dejada txokoan Goiurik tantoa lortzeko 12 eta 17. Dejada egindako bigarrena Leitzar gazteak, 14 urteko Leitzarrak. Eta gorrientzat 12. tantoa izan da honakoa.
12 eta 17. Eta zauria berritu zaio, hor ari da. Oraindik odol apur bat jariatzen, baina ez du deus izango, jokoan jarraitzen ari baita, jokoak jarraitzen baitu, oraingoan Goiurik zabalean dejada egitea izan du helburu eta txapazpira joan zaio. Bai, egia 18 esan. eta 12. Hori da, hor zulua zeon Zabalian eta Zabala botatza jonda. Eta egia esan, Goiuri normalian olakoak ez ditu faiatzen. Baina, bueno, gaur finaleko nerri joakin eta markagailuan atzetik doazen ez arriska uberra horrekin izango genuke horratik izan dela katxori. Etorri garrenean eta galdetu diot, horri naizenean zer modu zegoen eta lasai zegoela esan dit, baina partida hasi eta jokoan sartu ala etorriko zitzaizkien urduritasunak horriei eta atzetik direnez, arriskuak ere hartu behar hori da. dituzte. Hirugarrengo tantua hierarena sakez. Bai, hori ze. Beste bi baditu, bai. Beste bi eginak dauzka, hautsu izan du hirugarrena eta berriz ere sake atzeratzera dator. 12 eta 19 bikote urdina aurretik. Olatzek atzera, Mujikak ekarri, oso luza egin da, atzera gero Olatzek, pilota bildu, Mujikak eta gero ezin izan du, pilota bueltatu. Olatzek 13 eta 19. Bikote gorriak pelota aldatu du. Eta gorriei geratzen zaien bakarra izango da, bat zenbaki duena dute xestoan gorriek, bia goiko sare hartan geratu dago eta urdinen biek saskian jarraitzen dute, baina gorriei bakarra geratzen zaie. Eta hau aurrekoaren aldean bistakoa da, apur bat motelagoa dela. Mujika sartuko da jokora, hor azkenean bote arraro egin dio, botearen ondorioz efektu arraro xamarra hartu dio pilotakadak Mujikari. Olatzek atzera, arraia bilatu du eta arraia jota berriz ere efektu ezoikoa egin dio pilotakada horrek Mujikari. Atzera Goiurik, hau ere nik uste arraia bilabiatu dela, pilota naita jaitsi Mujikak. Ekarri, Iturriagak, moztu Goiurik eta gero pilota atzerantz bideratu. Ruiz de Larramendik, moldatu da, pilota eramateko Iturriagak, gero atzerantz Mujikak, lau eta laurdenetik makurtuta ekarri. Mujikak, moztu Iturriagak, ezker paret jota efektu bizka bat hartu du, baina ongi moldatu da. Zabaleta atzera. Ruiz de Larramendik, moldatu da Mujika, atzera oraingoan berriz ere Iturriagak, eta baita Goiuri Zabaletak ere. Ondo baztertutakoa eta Olatzek ezkerrakin horko zulotik ondo altxatu du, beste bat ezkerreko paretera. Berriz ere ezkerrez, hau gainera gorputzerantz ere etorria zitzaion, baina ongi moldatu da. Atzera Goiurik, Olatzek, pilota, Inarrosi luze. Mujikak ere bai, Iturriaga sartuko da jokora, pilota bat kentzearen Ruiz de Larramendiri, berriz ere jera. Moztu, makurtuta eraman, Maitek, Iturriagak aukerakoa du hor, atzera Leitzarrak, Zabalera. Efektuaren ondorioz, Maitek, hau ere gaiztoa zen, baina bikain moldatu da Goiuri eramateko. Atzera Ruiz de Larramendik, bolea ona, Mujikak dejada Zabalean. Iturriagak atzera Goiurik eta ezin eraman. Olatzek, tantoa Goiuri apuntatuko diogu, 14garrena gorrientzat, 14 eta 19. Bai, tanto luzea izan da eta bengoan Goiurik azkenengo hortan altura gehiagirik gabe ondo atzatu du eta bueno, Olatzek ezin izan du bolea zairez ezin izan du erantzun. Eta bueno, 14 eta 19 jendeak ondik finaleko gogua daka, ikuste du txaloka. Eta ambiente giro edarra, ez da? Giro bikaina dago, ikuslentzat ez dira toki gehiagi, baina
inguruan dauden tabernetatik ere jarrail lezake. Nahi duena finala, beraz finala jarraitzeko lekurik ez dagoelako. Ez da, aitzakiarik beste tanto bat jokoan. Iturriagak atzera orain honetan. Bostetik Maitek ongi bueltatu eta ezker parentarantz bildu. Bi pareta lege zaharrean Olatzek. Zabalera Naita atzera. Goiurik ezker paretarantz bildua gainera. Eta hau gehiegi arrotu du. Pilota hau bosgarrena. Eta 15 eta Gorrientzat. 19 bikote urdina aurretik, baina bikote gorria pixkanaka badat horratzetik eta deskantxo atxeen aldira bikote urdina. Goiurik atzera jota lortutako bigarren tantoa izan da 15 eta 19koa eta urdinek gorrien joko bolada moztu edo eten asmoz atxeden aldia eskatzea deliberatu dute eta bai, hau guztiz taktikoa eta estrategikoa da. Aldea gehiago murriz ez dezaten Goiurik eta Maitek, nik uste dut jada hasieratik zeuzkan urduritasun horiek libratu dituela eta gainetik kendu dituela Goiurik eta orain ari dela partidan guztian zehar ondoen, orain duela bere momenturik gozoena partida honi dagokionez eta horixe aprobetxatzen saiatzen jarraitu beharra dauka. Bai, hori da, hor momentu bat enoki du juntzaizkona pare bat eta hor uste pixkat partidatik atea edo indala, baina berrizte partidan sartuta egoki dabil Goiuri. Eta behar bada urduritasunak zirela medio kateatu xamartuta ikusi dugu tarte batean, baina orain ari da bere ohiko jokoa plazaratzen eta erakusten eta horri jarraipena ematen saiatu beharra dauka. Leitzar gazteak barruan da pilota hori, aulkietatik biltzeko aukerarik ez. Jerak, hor aulkiak txaparen gandik oso gertu daude, pilotalekua txikia baita eta ikuslentzako tokia ere nonbait jarri beharra dagoelako. Eta 16garrena izan dute hau, Gorriek, Goiurik eta Maitek. Eta Maite aipagarria da, nola ari zaion, benga Goiuri, Goiuriri animoak eman eta eman. Bai, Maitekin jokatzia gozada bada, beti anima egite zaitu, ez dizu ezterre txarri esaten eta zeure jokua indezazula animatzen zaitu. Beste tanto bat jokoan orain, txokoan saiatu da dejada egiten Jera eta ez txapan izan da, hogei barruan izan alda, bai, barruan izan da, hogei eta 16 barruan izan da, bai, barruan izan da, hor eskua jaso du, baina barruan izan dela adierazteko. Eta bikote urdinak behien pelota atea due. Ea oain sakiakin Jerak mina egitea lortzen duen. Jera sakera, tanto bi baino ez dituzte falta. Iturriagak eta Ruiz de Larramendik, erdira sakea, Goiuri atzeraka etorri beharrean izan da pilota jasotzeko. Atzera Jerak, eta gero baita Mujigak ere ekarri Olatzek, Zabaletak atzera, Ruiz de Larramendik bildu, berriz ere Goiuri sartuko da jokoan, atzera. Olatzek, besoa luza egin da. Bost eta 3 laurdenera eta 6tik ezkerrez jaso du. Maitek zabaldu, Iturriagak atzera Goiurik. Ongi moldatu da hor Ruiz de Larramendi. Dejada Zabaletak. Altxa. Iturriagak moztu. Goiurik. Ongi, Ruiz de Larramendi eta gero berriz ere atzerantz kargatu du jokoa Zabaletak. Ruiz de Larramendik bildu, 4 eta 4 laurdenera, makurtuta Altxa. Eta oain ikuste deu, bibikotetako inorreztala gehiagi arriskatzen aurrian, bilak atzea eta atzea. Beldurra izango dute noski, urdinak partida bukatzetik oso dira gertu eta Gorriak ere gainean dituzte. Kantxar dira luze jota, ebalik eta luzen kantxar dirantz jota
tanto egitea lortu du Goiurik 17garrena Gorrientzat 17 eta 20. Eta berriz ere pilota aldatu eta eurei geratzen zaien bakarra atera dute, bat zenbakidun hori. Eta 17-20. partida gogorra dijoa, zenbat denborakoa ari da izaten. 47 minutura doa erloiua eta partida luzea doa, tanto luze ugari ikusten ari gara eta horrek ere izan dezake zer esana. Keinu, Goiurik, eta gero Maitek atzera. Goizte Larramendik atzera. Goiuri laguntzea sartu da. Kantxardirantz Goiuri, gero Bildu, Iturriagak, Mujikak Txokorantz, atzera gero Iturriagak eta atzera baita Goiurik ere. Kantxardirantz, Iturriaga, berriz ere atzera, Goiurik, Zabalerantz naita, jokoa nahastearren Iturriagak, ezkerrerantz, ezkerparetarantz Bildu, eta gaizto jarri Goiurik, oraingoan atzera Arraiaren bila nabarmen, eraman Ruiz de Larramendik eta gero atzera Mujikak. Eta beste tanto gogor bat, beste tanto luze bat. Zango nuke oroar final eharra idala izaten. Finala ona izaten ari da, tartean akats batzuk ikusi ditugu, baina ongi ari da jokatzen hor traba egin diot elkarri Iturriagak eta Ruiz de Larramendik, baina moldatu dira azkenean. Moldatu da jera azkenean pilota berriz ere frontisean jartzeko, Zabalera bai, baina kanpora. Zabaleregi, pilotaka da hori. Maitek 21garrena. Jerarentzat eta Olatzentzat 21 eta 17 eta berriz ere pilota aldatu dute. Azkenengo sakia Hierarena. Hieraren azkenengo sakia barkatu. Eta pelota aldatuko dute. Bikote urdina bereien pelota aterako dute. Eta azkenean pilota aldatzea erabaki dute. Gorrien zen eta azkenean urdinek euren ateratzea erabaki dute. Erabaki zentzuzko iruditzen zait. 21 eta 17 bere azken sake atera du Iturriagak, tantoa jokoan da, dejada, Jerak, atzera, Goiurik eta Olatzek altxa du pilota hori, atzera berriz ere Goiurik, lauter dira, eraman Olatzek, Mujika, pilota gainean zetorri zaio baina moldatu da, atzera, Iturriagak, Mujikak ere bai, oraingoan Jera eta Maite ditugu. Jokoan protagonista, oraintxe sartu da Goiuri. Dejada txokoan Iturriagak eta hortxe bukatu da partida. Jerak moztuta egin duen tanto horri esker moztuta egindako 3garrena Jerarentzat markagailu orotara 22 eta 17. Tanto polit batzuk ikusi ditugu, berehala xeatuko dizkizuegu lasaiago eta zehatzago estatistikak. 50 minutu eskas iraundu partidak, 49 minutu eta 54 segundo eta laster ekingo diote sari banaketa ekitaldiari antolatzaileek, ados pilotaren ordezkariek eta gu ere une batetik bestera izango gara estatistikak xeatzeko prest. Hori da, bueno, laburpen txiki bat iteko esango nuke final borobila izan dela. Azkenengo momentuan berriz emozioa izan dugu hor bikote gorria atzetikan tartia txikitu eta pixkanaka aurrera junten hasidan enean. Eta bueno, tanto partida gogorra izan da, tanto gogorrak eta luziak eta ondo bukoteko tantuak izan dira, egia da bai hor akats bat edo beste izan dela, baina oroar jendian arpegia ebituta esango nuke oso guztua gelitu dela. Zaleak gustora geratu dira, jarraian estatistikak xeatuko ditugu, Goiurik egindako 7, moztuta bat, dejada 2, atzera beste 2, eta luze jota eta saketz bana, moztuta bezalaxe, Maitek egindakorik azkenean eta galdutako 4, Jerak egindako 8 eta galdutako bakarra, dejada 2 Jerak, saketz eta moztuta 3,
eta galdutako pilota bakar hori, eta Olatzek egindako lau izan ditu, Sakez bi eta atzean eta dejadaz bana, eta galdutako 7 pilota. Laster hasiko dira, mikrofonoa eta megafoniarako gaioak hartuta. Ados pilotaren ordezkariak, Oiana Orbegozok mikrofonoa hartuta, saribanak eta aurkezpena, saribanak eta ekitaldi aurkezten, eta uratxe entzun eta sariak banatu eta gero harrapatuko ditugu lau finalistak, nola irabazleak, ala galtzaileak. Jarraian esan dizuegun legez Oiana Orbegozok hartuko du hitza eta hasiera emango zaio saribanak eta ekitaldiari. Bueno, pasan berriz ere, zarten bukatuta ja badaitu txapeldunek, eta sari banaketakin hasiko gea, 3. plazazatako edizio honetan. Ekin diote, ordezkariek, ados pilotaren ordezkariek, sari banaketa ekitaldiari, sariak banatuko dituztenak deitzen ari dira oraingoan megafoniatik, azkoitiko alkate Andrea izango da sariak banatzen ariko den bat, bertako berdintasun zinegotzia Mertxe Zubilaga ere lan horretan ariko da, eta baita Etxauri Barko Gerezi Lilak elkartearen ordezkari Maritxu Sánchez, eta bertako elkartearen ados pilotaren ordezkari Eneritz-Arri eta ere hortxe dira sari banatzaileak. Garaikurren eta txapelen aldamenean, oraingoan txapeldun ordeak deitzen hasi dira, eta txapeldun ordeak deitu dituzte, gorriz jokatu dute gaurkoan Goiuri Zabaletak eta Maite Ruiz Larramendi Mujikak, eta Maite hemen zaleak eta jendea agurtzen hasi da, baina deitu duten azkero badator trofeoak eta garaikurrak eta hartu beharreko sariak hartzera. Adosen ordezkariek aurrena oparitxo bat, oroigarritxo bat emango diete lau pilotariei, eta lehen ere Adosen eskolaren neskek jokatu dute hemen, eta baita Azkoitiko eta Zestoako pilota klubetako neskatxikiek, eta haiei ere eman diete oroigarritxo bana, eta hortxe, oroigarria jaso dute Goiurik, Maitek, Olatzek eta Jerak, txalo bero bat eskatu dio jendeari Oianak, eta oraingoan bai protokoloari jarraituko diote eta banatuko dituzte lehendabiziko eta bigarren sariak. Txapeldun ordei aurrena Maritxu Sánchez, Gerezi Lilak, Etxauri Barko Gerezi Lilak elkartearen ordezkaria izango da, bigarren postuan sailkatu direnei oroigarria emango diena, hortxe dira, pare bat musu Maritxu Sánchezek, Maiteri eta baita Goiuriri ere, eta oroigarritxoa argazkirako hortxe jarri dira, eta Maritxu ere hortxe jarri da. Goiuriren ondoan argazkirako, eta segidan txapeldunei garaikurrak eta txapelak jarriko dizkiete Mertxe Zubilaga, bertako Azkoitiko berdintasun zinegotziak, Azkoitiko udalaren berdintasun zinegotziak, hortxe oroigarriak Zubilaga Andereak, aurrena Olatzi eta Jerari ostean, eta Azkoitia, bertako Azkoitiko alkate Anderea eta Maritxu Sánchezek emango dizkiete, jarriko dizkiete txapelak, hortxe da bertako alkate Anderea, Ana Azkoitia, eman dio txapela, jarri dio txapela buruainean Olatzi eta baita bi musu eman ere, eta gauza berbera egiten ari da oraingoan Jera Iturriagarekin, txapela jantzi eta musu bi eman, argazkirako jarri dira sari banatzaileak eta lau pilotariak euren oroigarri garaikur eta txapelak jantzita eta alboan dituztela argazkiak egin dituzte, baina sari banaketa ekitaldia oraindik ez da bukatu, sari eta oroigarri berezitxo bat
emango baitiote ados pilotaren ordezkariek pilotaleku argazkilari lanetan diharduen Eduardo Agirreri ederitz Arrieta izango da, hortxe musu pare bat eta garaikur txiki bat Eduardo Agirreri hortxe izan da, ederitz Arrieta garaikurtxoa eman diona, pozik da Eduardo aitak lan handia egiten du frontoi zuek eramaten eta argazkiak ateratzen eta tira adosekoek eskartu nahi izan diote lan hori guztia aitari, Eduardori. Bai, egia esan horreota partida hiladanetan argazkiatatzen gustatzezako. Eta bueno, oain, etxe markoak zabaldu berkaitu zalen da etorreko eta. Baina tira, detaile eta oroigarri horiek politak dira eta atonduko diozu eta okitxo bat. Bai. Ura jardezan etxean, non eban non, aitari. Argazkian jarriko dira orain, oker ezpanago. Lau finalistak, sariak jaso dituztenak, sari banatzaileak eta finalaren aurretik jokatu duten 16 pilotariak, lau partida izan baitira. Adosen pilota eskolaren eta bertako Azkoitiko Oteitza pilota eskolaren eta Zestoako Abantzu pilota taldearen pilotariekin. Osatu dute gaurko jaialdian, eskatxikiei aukera emanez, arro bilan hori eginez eta sendotuz, hortxe jarri dira, hortxe dira, argazkirako 20 pilotariak, aurretik aritu diren 16ak eta lau finalistak, txapeldun zaintzatzen azpitxapeldunak, eta argazkia egin eta gero, eta emankizunari bukaera eman baino lehen, ahaleginduko gara lau finalistak geure ganatzen, geure komentario postu geure komentario postu onantzek hartzen eta elkarrizketak egiten, Jerari, Olatzi, Goiuriri eta Maiteri. Hori berehala izango da, laster atonduko dugu elkarrizketarako seta edo tokia eta orduantxe jarriko zaizkigu eta orduantxe etorriko zaizkigu lau finalistak elkarrizketak emateko eta adierazpenak egiteko beste argazkiren bat bada. Oraingoan lau finalistena, hortxe dira lau finalistak, txapelarekin batzuk, garaikurrarekin besteak argazkirako jartzen. Hortxe lauren argazkia, historiarako geratuko dena, bertako Azkoitiko Goikolosa pilotalekuan hirugarren plazaz plaza txapelketaren finala jokatu eta gero eta argazkiak egiteari uzten diotenean, argazki guztiak egin ostean onantzek hartzen ditugun apurka-apurka lau finalistak, txapeldunak zein txapeldun ordeak. Bukatu da argazki saioa eta karri behar ditugu apurka-apurka ona lau finalistak, finala jokatu duten lau protagonistak. Zeinekin egingo dugu? Batoz txapeldunak hemen ditugu Jere Iturriaga eta Olatz Ruiz Larramendi. Zorionak neskak, partida ona jokatu duzue. Eskerrik asko. Partida ona jokatu duzue. Ba, nik uste oso ondo ibili garela, biak. Eta bai, egia zen oso gustora, ni oso gustora ibili naiz. Partida luzea izan da, 50 minutu eskas iraundu finalak, baina tanto gogorrak eta piloteatuak mugituak izan dira eta nekeak ere behar bada zer esana izan du. Bukaera aldera eta partida aurrera joan ahala. Bai, azkenen plazatan gehiago gortzen da, ez? Lurrek ez doa inbeste tiatzen, pelota gutxi bateatzen da, orduan gehiago mamartzaio, posta egiten da tanto egitea, baina nik uste batez eolatzek partidu kompleto indolatzetik eta hola beti aurren ibiltzea erresagoa da, ez?
Behin baino gehiagotan nabarmendu dugu guk komentario maitik pilota plazek eta herrietako plazek dituzten ezaugarriak, irregulartasuna, behar bada koskak eta sorpresatxoak eta horiek ere gaur hemen izan dira presente. Bai, eskerrak astez etorri ginen egun baten pixko bat entrenatu ginen eta ikusi ginen ez, nolakoa zen antzeman ginizkio, esker paretatik nola teatzen zen eta gaurkoan lagungarri izan da ez. Beraz, atzemanak zenituzten gaurko zailtasun erantzi horiek guztiak. Bai, hori da, azkenean kaleko frontoiak dezkote bere ezaugarriak, ez da erraza jokatzea, eta hori entrenatu izana lagundu dugu. Eta ondo aritu zarete, bikote osoa kantxaratu duzue, plazaratu duzue, bikote onna osatu duzue, eta banaka zuen bion lanak aztertuta, olatzuk suertez bi egin dituzu eta atzean eta dejadaz ere bana ere bai, biparetaren bidez saiatu zara, joko apur bat nahasten eta aurkariak euren ohiko kokagunetik ohiko tokitik ateratzen eta saiatu duzu. Saiatu zara eta lortu duzu zure helburua nahastu dituzu aurkariak. Bai, azkenean bere baita bikote sendoa dira eta mugitu behar ditugu zuloak bilatzeko eta tantoa lortu izateko. Eta tantoak lortu dituzue eta zuloak ere bilatu dizkiezue aurkariei. Bai, hori da, ikusten da emaitzan eta oso pozik. Zuri dagokizunarengatik jera, dejadaz biz eta sakez eta moztuta iruna egin dituzu, zenbaki onak dira eta sakearen bidez bereziki sakea arma duzula kontuan hartuta, atera diozu sakeari probetxua. Bai, banekin ez, ezkerpareta ikutzen manu normine intzitekela, saiatu naiz hori aprobetxatzen, eta gero olatzek usten zuen zulo hori bilatzen, ez zen erresa, gaur osongi kokatuta zeuden bigorrik, zuloi bilatzea, baina nik uste partidu hona indula, ez? Eta kezka pixka bat ere eragin diguzue, olatzu beroketariketetan zen biltzala erori egin zara, lurrak balaztatu egiten du eta balaztatzearen ondorioz jausi zara lurrera, finala jokatzeko eragozpenik ez, ezer larririk ez, baina ikara pixka bat izango zenuen noski. Bueno, azkenean lurra zaila da, asko geratzen da eta estropuz bat egin dut, baina partidako ezer. Eta jerazuk ere ezkerparetaren aurka kolpea hartuta odola jariatzen hasi zara, baina azkenean mukizapi batzuekin gelditu duzu odol jarioa. Bai, hori da, ez, pilotaleku baino lurzoru okerragoa dauke plazak, eta normala da, baina aitzakik etzeon eta oso gustoa, ez? Zorua lakarra izateak ere horixe dauka eta ez usteko horiek ere eragin ditzake halako plaza batek. Bai, bihar gehixoana horituko da gaur baino, baina garaipenak inda txapelakin mineari nago pasako zaio. Bukatzeko, txapelketa irabazi duzue, baina txapelketaren inguruko balorazioa eskatu behar dizuet biei. Nolakoa izan da Iturrenen uztailean hasi eta gaur hemen azkoitian bukatu den plazaz plaza txapelketa? Nik uste ona izan dela, nire kasuan 2 partida galdu ditut, baina nik uste txapelketa hola egin duela eta hiera ez duzta partidu bat galdu eta gogor. Jera, zer esan dezakezu plazaz plazaren inguruan, aurtengo txapelketaren inguruan? Niretzat borobila izan da ez, egia da jokatu ditoten partidu guztik irazi ditotela eta oso pozik ez, finalea denak iritsi nahi ginen, finalea iritsiga eta pozik batez txapela lortuta ez, bigarren urtez jarraien da gaina, iaz atzetik irabazi nun eta aurten nahi nun aurretik irabaztea eta horrekin oso pozik. Eta bukatzeko nola ospatuko duzu txapela? Orain aferri batekin eta ikusiko da. Hoi da ez da ospakizuna hunditako demoik, bihar goizen berriz beste partidu edulako, baina elkarrekin afari bat inen dut eta pozik. Edarki gozatu txapelaz eta zorionak berrizaren eskak. Bale, eskerrik asko. Hau izan izan dira txapeldunen hitzak, baina txapeldun ordeak ere ekarriko ditugu amaitu aurretik. Bertara. Argazkiak ateratzen ari dira, baina tira. Emango diegu denbora pixka bat, argazkiak atera diezazkieten eta gero bertaratuko ditugu berriz ere, gero ekarriko ditugu txapeldun ordeak Goiuri Zabaleta eta Maite Mujika, hortxe dira argazkilari handana. Argazkiak ateratzen eta berehala izango ditugu hemen azpi txapeldun suertatu direnak Goiuri Zabaleta eta Maite Mujika. Goiuri eta Maite hemen ditugu, 22 eta 17, ez da posible izan Goiuri. Ez, beraiek partidu borobila indue, eta merezimendu oso zirazi due. Maite saiatu zarete,
nola edo ala eta toki askotatik min egiten saiatu zarete egin diezue, baina azkenean ez duzue txapela etxera eramateko aukerarik izango. Así es, al final la chapela solamente se la llevan 2 y bueno, hemos peleado, hemos hecho lo que podíamos y buscando, tratando de pillarles en algún sitio, pero bueno, han peleado con uñas y dientes y bueno, ellas han acertado. En alguna igual nosotras hemos arriesgado antes de tiempo, pero bueno, pues ya está, las finales son para jugarlas y aquí estamos, ¿no? Jakin badakigu zuk bolea askotan erasorako ez ezik, defentsarako ez ezik erasorako ere erabiltzen duzula, gaur ez duzu aukerarik izan horretarako. Bueno, alguna volea ya he llevado, pero no he podido atacarles, ¿no? Era para defender y ahí he hecho lo que he podido. Eta aipatu beharrekoa, aurrean ere gustatzen zaizu jokoa egitea, baina gaurkoan tantorik ez duzu amaitu. Eso es, pues al final, bueno, cada partido es un mundo y puedo hacer los tantos cuando puedo, ¿no? Yo lo intento y buscar adelante, pues bueno, tampoco es que haya bajado mucho la pelota, he intentado una en la derecha y se me ha ido y bueno, pues es que es el que acierte, pues se lo lleva. Nosotros hemos titubeado más y no hemos podido, nos hemos acercado solo. Eta Goiuri, zuk zenbaki politak utzi dituzu gaurkoan hemen, txapela irabazteko ez duzu aukerarik izan, baina moztuta bat, dejadaz tanto bi, eta atzera ere beste bi eta luze jota eta sakez beste bana egin dituzu, zenbaki politak, 7 orotara bukatutakoak, baina tira lan horrekin ere geratu beharko da. Hoi da, azkenean esan dutena, leheno, beraiek eharki jokatu du, guk aldu nahi du, baina, bueno, ezin izan du da, gehiago izan die eta, bueno, txalotzekoa izan da. Bart gauean aginagan usurbilen jokatuta zentozen eta eragin aldizu, atzo jokatu izanak, atzoko nekea edo oinazea nabaritu alduzu? Ez dakit, baina, bueno, hoi egizan berdin zitzaien, nik gaur irabazte aldu nintzen, eta, bueno, baina partiu polite atea da, hasi que horrekin pozik. Finalera iritsi ere egin behar izaten da eta gutxien ez iritsi eta maila polita eman duzu finalean. Sí, yo creo que la gente ha disfrutado, un ambiente buenísimo y eso es, que al final, pues bueno, todas queremos ganar, pero han ganado Goiuri, Yera y Olatz y aplaudirles porque la verdad lo han hecho muy bien y ya está, seguir. Hemos hecho una chapelqueta muy bonita de todo el verano que llevamos aquí jugando desde el 15 de julio. He oído aquí la final en Azkoitia con un ambiente buenísimo y oye, todo no se puede. Eta bukatzeko nire partetik azkena, finala irabazterik ez duzu izan, baina txapelketaren inguruan ze balorazio egiten duzue? Ona, azkenen, ona iristea zen helburu eta bete da. Gainera partida guztiak irabazita, torri zara ona. Hoi da. Maite, zer esan daiteke txapelketaren inguruan, antolatzeko burua usteak izan dituzue, baina tira, zer nolako balorazio egiten duzuzuk txapelketa honen gainean? Bueno, pues una chapelqueta que me encanta, que me gusta estar en cada frontón a los que hemos ido, disfrutar, llevar nuestra pelota a que la conozcan en todo Euskal Herria como hemos andado, sin parar todos los fines de semana y bueno, pues trabajando mucho también, pues porque no es fácil el conseguir ese apoyo de todos los ayuntamientos y bueno, han respondido todos pues con ganas, con ilusión y ya se ve, ¿no? La gente cómo está y que nos dan más ganas de seguir trabajando y de dándolo todo para que las mujeres pelotaris pues estemos ahí. Eta gaurkoan naiz eta posible izan ez, altxaburua eta pilotan segi. Biok ere lan polita egin duzu eta gaurkoan. Eskerrik asko, Goiuri eta Maite. Eta bukatzeko oraingoan Naro Agirreri deituko diot. Berarekin agurtuko dugu emankizuna, finala bukatu da, txapelketa amaitu da, heldu da amaieraraino, polita izan da, uztailetik gaur arte egindako bidea. Bai, egia esan orokorrian txapelketa oso politia izan da eta finalaren ikuste jendia oso guztak gau dela. Eta bueno, beti bezala eskerrak eman Yera eta Maite egiteuen lanatik eta gero baita hemen atzian antolakuntzan dauden hau ere. Eskerrik asko eta baita Unai zurire, retrasititzen laguntzatik. Gustor ari zen gara eta eskerrak eman beharrik ez dago, gustatzen zaigu lana, beti izaten da apur bat errazago eta aipatuko dugu, ia saio guztietan aipatzen dudana, arrobilan ere badela eta gaur hemen 16 pilotari aritu dira adoseko eta Azkoitia eta Zastudako pilota eskoletako 16 neskak oskor ibili dira eta arrobilan ere egiten duela adosek, hori ere aipatu beharra dago. Hori da, dozen pelota eskolak entrenamentuak da hor lan bikaina egiteu eta gero horrez gain partida jokatzeetan jaialdi guztitan saiatzeia herriko bertako eta ados pilota klubeko neska txikila joka dezatela eta bueno, plazatea daitezela, prakatxurila jantzi eta goza dezatela gure kirolaz.
Eta agurtu aurretik aipatuko dugu, asteburuak jarraipena izango duela emakumezkoen pilotari dagokionean, bihar bi jaialdi izango dira alde batetik. Aizarna Zabalgo Atarisoro pilotalekuan, goizeko 11:00 Jose Larrarteren oroimenezko sariketa jokatuko dute alde batetik, Eneritz Zarrietak eta Zeuken Aroa Agirrek Jera Iturriagaran eta Oian Orbegozoren aurka, eta bestetik berriz arratsaldeko 6:00 Etxarrin, Aldaregiak eta Mujikak Ruiz de Infante eta Olaz Ruiz de Larramendi izango dituzte kontrario, beraz, pilota ikusi gura duenak izango du bihar ere Aizarna Zabalen eta Etxarriaren atzen aukera. Besterik ez pilota zaleok eta ikusentzuleok, gaurko zauxi izan da plazaz plaza txapelketaren 3. edizioaren finalak eman duen guztia, Jera Iturriaga eta Olaz Ruiz de Larramendi txapeldun, urrengo batean elkar ikusiko dugu pilotaleguetan. Ongi izan, arratsalde on Azkoititik.